eta 1990ean Inmuendo diskoa grabatu zuen Queen taldearekin. Gaixotasuna publiko egin eta egun bat beranduago, 1991ko azaroaren 24an hil zen, 45 urterekin. IESaren aurkako fundazio bati bere izena jarri zioten. Ikasturtea hasia dute Ipar Euskal Herrian iragan ostegunean itzuli baitziren ikasleak ikasgeletara. Hego Euskal Herrian berriz datorren asteazkenean ekingo diote ikasturteari. Pandemia hasi zenetik bigarren sartzea izango dute ikasle eta irakasleek. Iazko esperientzia aintzat hartuta, aurtengo protokolo sanitarioei eta etor daitezkeen aldaketei aurre egiteko presta agertu dira hezkuntza eragileak. Hala ere, zenbait zalantza agertu dituzte egoeraren aldakortasuna kontuan izan da. Arratsaldeon guztioi sei ditu gaur iraiak, bada udako soseguaren ostean martxan dira Euskal Herriko pentsiodunak, ikasturte berriko egutegia eta erronkak zehaztuta dituzte jada eta horien berri izateko Aiara Durreta kazetaria hurbildu da Bilboko udaletxe pareko elkarretaratzera. Bestak beste, KPIaren araberako pentsioen igoera izan dute gaurkoan izpide. Hor hartu diren edo planteatzen neurriak oso atzerakoiak dira. Eta 3 egunez jarraian, bera egin ostean, astelenarekin batera berriz gora egin du argindarraren prezioak Hego Euskal Herrian errekor historikoa ezarri du inoizko astelenik garestiena baita gaurkoa. Ordurik garestienean gaueko 8:00 9:00 153,63 euroan ordainduko da megawata orduko. Ekonomia arloko kontuekin jarraiki, gutxieneko soldataren igoera adosten saiatzeko bilera erabakigarria hasi dute eguerdian Madrilen. Espainiako Gobernuko Lan Ministerioa, Comisiones Obreras, UGT, COE eta CEPIMeko ordezkariekin bildu da astelehen honetan, aurtengo lanbide arteko gutxieneko soldataren igoera eta datozen 2 urteetakoa adosteko asmoz. Hain zuzen ere, batez besteko soldataren 60%ra eramateko legealdiko konpromisoa bete nahi du koalizio gobernuak. Ostera Bilboko udalak abian jarritako euskaltegietako matrikulazio kanpaina aurkeztu dute gaur eta bertan izan da 11ko lantaldea. Aurkeztuko dugu matrikulazio kanpaina, euskaltegien matrikulazio kanpaina. Hemen dino bezala euskeraz gehiago gara. Udaletxetik ikuspegitik dauzkenean zer daukagu, helburu bat, da euskuntza normalizazioa, euskaren normalizazioa. Gasteiza salto eginda 20 urteko emakumezko bat atxilotu dute PPko kide bati eraso egitea leporatuta. Ander Garzia PPko gaztedietako kideak ertzaintzari deitu zion larunbat gauean eta alderdi horretako kide izateagatik eraso ziotela salatu zuen. Ondoren 20 urteko emakumezko bat atxilotu zuen ertzaintzak. Garziaren salaketaren arabera Gasteizko Florida kalean gertatu zen erasoa. Dantzaleku baten atarian emakumezkoa hurbildu eta fatxa deituta, ukabilkada bat eman ziola adierazi du PPko kideak, erasotzaileak gora eta esan ziola gaineratu du Garziak. Horrela ekin diogu albistegiari 2021, 22 ikasturtea asteazken honetan iraiak 8 hasiko da ofizialki Hego Euskal Herrian, aurrez aurreko irakaskuntza bultzatzeko eta koronavirusari aurre egiteko neurriak hartuta. Hori dela eta ikastetxeak nondik norako guztiak prestatzen ari dira, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan ikasgelak berriro ireki eta ikaslei ongi etorria emateko udane arbeo. Azken oporreguna dira Hego Euskal Herriko 470.000 ikaslerentzat ikasturtea hastear baita. Iparraldeko gazteak baino astebete beranduago asteazkenean itzuliko dira hegoaldean aurri gehienak eskoletara. Iazko neurri beretsuekin abiatuko dute, baina aldi berean ikasturte lasaiagoa izatea ere espero dute. Musuko aian zen burbuietan eta gelak airezatzen jarraitu beharko da besteak beste. Sarrerak hainbat atetatik egingo dituzte, ikasgelak abanatuko dira patioan, jangelarako txandak egin dituzte eta aurtengo aldaketa da gelan taldetxo txikietan egoteko aukera dagoela. Orduan ikasketa komunitarioa lantzeko erraztasunak izango dituzte.
Beste aldaketetako bada eskola kirola eta eskolazkanpoko ekintzak berreskuratuko direla. Testuinguru horretan, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ikasleen 74%k hartua du txertoaren lehen dosia, eta laurdenak txertaketa prozesua amaitua du. Osasun sailak adierazi du jada txertatuta daudenek gelan positiboren bat izan ez gero, ez dutela bakartu beharrik izango. Txertatu gabekoek bai ordea. Aurrez aurreko eskolei eustea da gobernuen erronketako bat. Neurri hauei eutsiko zai ikasturte hasiera meintzat, baina Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak ez du aztertu arindu ahal izatea. Bestalde Carlos Jimeno Nafarroako Hezkuntza Kontseilariak gaur emango ditu ikasturteari buruzko datuak. Etzi du bilera zuzendariekin urritik aurrera goiz eta arratsaldeko txanda berreskuratu edota pandemiaren eraginez ezarri zen jardunaldi jarraituarekin segiko den erabakitzeko. Bien bitartan Ipar Euskal Herrian ikastetxean bete beharreko neurriak iazko berak izanik ere Frantziako Hezkuntza Ministerioak bakartze protokoloa egokitu du. Positiborik egotekotan hurbileko kasuak etxera igorri behar dituzte, txertatuak ez badira. Txertatuak diren ikasleak berriz ikastetxean gelditu daitezke. Mañolo Ezpeleta Kolegioko zuzendariak azaldu du Seaskako bigarren hezkuntzako egituretan protokoloa egokitza erabaki dutela, koherentziaz jokatzeko. Hurbileko kasu diren ikasle oro etxera bidaliko dituzte txertatuak izan ala ez, besteekiko diskriminaziorik egin nahi ez dutela argudiatuta. COVID-19aren bueltako heltzeko aldiz, Miren Basaras mikrobiologoa izan dugu gurean gaur magazinean. Uneko egoeraren berri eman digu ezer baino lehen, 5. olatuaren beherakadan arreta jarrita. Egia da azkenengo asteetan ikusten ari garena da uhin epidemiko honen jaitziera, ezta? Poliki doana, astiro doana, kasu positiboak gero eta gutxiago ikusten edo antzematen ari dira, ezta? Baina, ondo esan duzun bezala, hala ere, ospitalizatuen maila altua da oraingoz, eta baita ere, larriak dauden pertsonen maila, ezta? Zainketa intentsiboko unitateen maila. Konparatzen baldin badugu uhin hau edo orain ditugun datuak uztailaren hasierarekin, esate baterako, ospitalizatuen maila 3koitza da. Eta zainketa intentsiboko unitatean dauden pertsonen maila 2koitza da. Beraz, oraingoz, naiz eta poliki jaitziera horretan egon, ezin dugu esan bukatuta dagoenik, ez da ere pentsatu ere. Horrela, Miren Basaras mikrobiologoaren arabera, txertoaren inpaktua nabarmena izan den arren ez da nahikoa eta neurriak mantendu beharraren garrantzia azpimarratu du. Uste dut, ekainean neurriak lasaitu egin zirenean, eta hoien barne lasaitu egin ziren neurri batzuk, bata maskararena, ezta? Maskararen erabilera esan zen derrigorrezko ezala, eta naiz eta esan, pilaketak zeuden lekuetan eta lekuitzietan mantendu behar zela, badirudi pertsona batzuk ez zutela hori entzun, ondo, eta gero baita ere beste neurri batzuen arintzea, ezta? Eta orduan naiz eta txertaketa aurrera joan, ekaina horretan, ikusi genuen pilaketak egon zirela eta ezta? Eta horrek egin izan duena da uhin epidemiko honen igoera nabarmena izatea. Miren Basarasen hitzak entzun da, une honetan ondokoa da Hego Euskal Herriko egoera positibo berriei dagokienez. Guztira 250 kasu berria atzeman dituzte osasun sailek, 4.369 test egin da, beraz, 5,59%koa da intzidentzia tasa. Aipatu dugu lehenago pentsiodunek ere ekin diote ikasturte berriari udako oporren ostean martxan dira berriz, astelehenetako elkarretaratzeak eta Bilbokoan izan da Aiala Durreta. Bizkaiko pentsiodunen mugimendua kantoratutako elkarretaratzea jarraitzen. Izan ere, udako soseguaren ostean, Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua pasaden ostegunean bildu zen, 4 herrialdetako mugimenduaren balantzea egiteko eta hurrengo hilabeteetako mobilizazio egutegia zehazteko. Gaur-gaurko zaien aldarri nagusiei eusten diete pentsiodunek, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eta 1.200 euroko gutxieneko soldata. Pasaden astean Espainiako gobernuak pentsioen erreformaren lehen zatia onartu zuen eta kongresura bidali zuten eta orain onartu behar da. Hala ere bide luzea egiteke dago oraindik. Izan ere erreformak ez ditu pentsiodunen aldarri asko erantzun. Adibidez, erreformak pentsioen igoera kapiren arabera igotzea ezartzen du,
baina jasangarritasun faktorea ezeztatu egin du. Horregatik pentsiodunek azaldu dute erreforma guztiz urria dela eta hori azaldu digu Jon Fano Bizkaiko pentsiodune mugimenduko kideak protesta hastea. Guretzako adostu duzena oso eskasa da, bakarrik onartu zuten KPIren igoera eta hori ja lortuta genukan aspaldi danik, bakarrik formalizatu egin dute hori, baina horrez gain, hor hartu diren edo planteatzen neurriak oso atzerakoiak dira. Orduan, guretzako kezkagarria da proiektu horren aurkezpena. Horrela, udazteko lehenengo astelena gorriz jantzi da eta pentsiodunek pentsioen erreformaren lehen zatiaren balorazioa eskaini dute. Era berean erretiro aurreratua eta pentsio erreformaren bigarren zatiaren neurriak hizpide izan dira. Izan ere, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ohartarazi du hurrengo hilabeteetan larrialdi soziala izango dela. Horregatik pentsiodunek sindikatuei mobilizazio indartsuak eskatu dizkiete lan eta pentsio erreformak indargabetzeko. Hala, mugimenduak jakinarazi du greba orokorra deitzearen alde dagoela. Greba horren helburua Espainiako gobernuak egin beharreko pentsio eta lan erreformak eragitea izango litzateke. Horrez gain pentsiodunek salatu dute erretiro aurreratua hartu edo hartuko dutenek murrizketa handiak izango dituztela. Bestaldetik, Tubacex-eko langatazka marrazten ari den labirintoan beste urrats bat egin du auziak enpresak urte amaiera arte indarren jarri nahi duen aldi baterako erregulazioaren negoziazioa dela eta. Erregulazio txosten hori irailaren 11an hasiko litzateke eta kaleratu asmo dituen 129 langileak erregulazioan sartzea erabaki du Arabako konpainia hodiegileak. Erregulazioa negoziatzeko azken bileran langile batzordea garbi utzi zuen neurri traumatikoak marra gorria direla oraindik ere eta eskatu dio enpresarin aurretiazko erretiroekin eta borondatezko ukoekin laguntzeko espedientean. Gaur dute negoziazioekin jarraitzeko hurrengo hitzordua, beraz ikusteke dago zein izango den bilkuraren emaitza. Eta Espainian gutxieneko soldataren igoera adosten saiatzeko bilera izan da eguerdiko 12etan, gai honen inguruko behin betiko bilera da izan ere, aurten gutxieneko soldatak izango duen igoeraren zenbatekoa bilera horren ostean erabakiko du Espainiako gobernuak eragile sozialekin akordioa lortu edo ez. Argindarraren prezioaren bueltan berriz, Pedro Sánchez Espainiako presidenteak iragarri du neurriak hartuko dituela prezioa jaisteko. Urte amaieran herritarrek 2018an ordaindu zuten kopuru bera ordaintzeko konpromisoa hartu du. Horrela, Alberto Garzón, kontsumo ministroak enpresa publiko bat sortzeko beharra azpimarratu du, baina Sánchezek errefusatu egin du hori. Gaurkoan beste behin markak hautsi ditu orduko megawataren prezioak. Eta Iruñean udaletxeko oposizioak kipika txapelketaren inguruko gardentasuneza salatu du Euskal Herria Bildu eta PSNren udaltaldeek anomalia larriak daudela salatu dute hain zuzen ere. Iruñeko udaletxeko oposizioak kipika txapelketaren inguruko gardentasuneza salatu du. Euskal Herria Bildu eta PSNren udaltaldeek anomalia larriak daudela salatu dute. Abertzaleen koalizioak kipikaren auzia aztertzeaz gain, agerraldia baliatu du Txantreako ordainpeko aparkalekuen aurkako mugimenduak eginiko ekintzetatik aldentzeko Enrique Maia alkateak esandakoa ezeztatuz. Enrique Maiak beharrezko frogak mai gainean jar ditzan ezin badu akreditatu barkamena eskatu beharko luke eta gainera atzera jo bere adierazpenetan. Horrela egingo ez balu guk hasiko genituen beharrezko ekintza legalak. Ipika txapelketari dagokionez, hainbat txosten eta baimen falta direla salatu dute bai Euskal Herria Bilduk eta bai PSNek. Besteak beste segurtasun eta lorezaintza arloen baimena falta direla salatu dute. Gaineratu dute, espedientean hainbat txosten falta direla naiz eta udalak esan horiek atxikitzen dituztela eta onarpena jaso baino berandugoko data duten txostenak ageri direla. Berretsi dute baimenik gabe
area bota dutela gotorlekuko lorategietan eta beraz obra lanak egin dituztela inongo agindurik izan gabe. Gaineratu dute udal agintariek ez dietela gainerako alderdiei eman kontrolerako txostenik. Gaineratu dute aste hasieran ezagutarazi izan zen berria UPN-eko zinegotzi izandako Otamendiren lotura hipika txapelketaren antolakuntzarekin eta honen harira Maria Caballero egungo Navarra Sumaren zinegotziak gezurra esan zuela Otamendiren implikazioa ukatuz. Egoeraren aurrean besteak beste ekitaldiaren sustatzaileak zigortzeko prozedura abierazteko eskatu diote udalari. Nafarroatik mugitu gabe euskal presoak etxean izaterainoko bidea egin nahiko luke Sarek haien eskubideen aldeko mugimenduak eta jarria du horretarako hurrengo ibilbidearen data iraiaren 29tik urriaren 2 Nafarroa zeharkatuko duen martxa bat egingo dute, Lesakatik Berriozarrera. Gauez eta egunez zibiliko direla jakinazi dute Lesakan egindako agerraldian guztira, 74 errelebo egingo dituzte, 72 orduz, atsedenik gabe ibiliz, 352 kilometro osatzeraino. Gainera, hilabeteko atsedenaldia eginik asteartean abiatuko da berriz, uztailaren 12an hasi zen 13 sumariaren epaiketa Espainiako Auzitegi Nazionalean. 7 euskal herritar epaitzen ari dira Madrilen, euskal presoekin bitartekaritza lana egitagatik eta zeneko kide izateaz akusatu da. Testuinguru honetan asteburuan Juan Mari Jauregiren heriotzaren berri izan dugu. 13 sumarioaren auzipetuetako bat zen, besteak beste. Asteburuan Juan Mari Jauregi hilda 13 sumarioan auzipetu zuten egiako militante abertzalea, sortu jakitera eman duenez. Hain zuzen bi herriak 7 berriro ekingo diote Madrilgo San Fernando de Henaresen konponbide demokratikoaren kontra martxan jarri den epaiketa politiko honi. Uztailean hasi zen epaiketa, baina Jauregi dagoeneko gaixo zen eta horregatik prozeduratik apartatu zuten Auzitegi Nazionaleko epaileek. Ondorioz ez zuen Madrilera epaiketara joan beharrik izan. Sortu salatu du konponbide demokratikoaren alde apustu egiteagatik ordainetan infernua besterik ez ziola eman Espainiako erresumak, beste hainbat militanteri bezalaxe. Gaineratu du 2010ean bakenai oztopatzeko 13 sumarioa abian jarri zutela eta atxilotzen oso modu basatean torturatu zuela Guardia Zibila Juan Mari, erabateko impunitatez bere lekukotza erakutsi zuen moduan. Sorturen esanetan garai hartan orain epaitzen ari diren lagunak lanean ari ziren euskal preso politikoen kolektiboa agertoki berrira egokitzeko, presoak agertoki hartan eragile aktibo izan zitezen. Gauzak horrela euskal herritarren aurkako azken makroepaiketa izan beharko lukeenak bihar emango dio jarraipena uztailean abiatutako bideari, Espainiako Auzitegi Nazionalean. 7 euskal herritar epaitzen ari dira Madrilen euskal presoekin bitartekaritza lana egiteagatik etako kide izateaz akusatuta, eta orotara 77 urteko espetxe zigorra eskatua du fiskalak haientzat. 8 ziren hasieran auzipetuak, baina horietakoak Juan Mari Jauregi. Gainontzekoak Arantza Zulueta, Iker Sarriegi, Jonen Barantza, Julen Zelaraine, Naia Zuriarraine, Saio Agirre eta Nerea Arredondo dira. Euskal presoen abokatuak edota euskal presoen aldeko mugimenduan arituriko kideak dira auzipetuak, eta horixe da haiek epaitzeko arrazoia hain justu. Izan ere lan horren bidez albokako koordinazio taldeko eta finan etako kide izatea leporatu nahi diete. Akusatuek eta Guardia Zibilek deklaratu zuten uztailaren 12tik 28 egin ziren auzi saioetan. Epaiketaren hasieran auzipetuek ez zuten akusazioekin akordiorik egerdietsi eta auziaren uztaileko saioetan akusatuek eurek eta haien atxiloketa eta miaketetan arituriko Guardia Zibilek hartu zuten hitza. Datozen astetan berriz defentsaren lekukoek eta perituek deklaratu beharko dute. Defentsaren testiguena izango da lehendabiziko txanda, hilaren 7an, 8an eta 9an deklaratuko dute, eta espero da euskal presoekin eta euskal gatazkarekin loturiko hainbat euskal herritarrek deklaratzea. 2 aste geroago egokituko zaie perituei hitz egitea, hilaren 21tik 23ra, eta azkenik hilaren 27an eta 28an nork bere ondorioak, argudioak eta zigor edota absoluzio eskaerak egin beharko ditu. Eta beraz, iraiaren amaierare arte segituko du auziak Espainiako Auzitegi Nazionalean. Gaiz aldatuta, Bilboko udalak euskaraz gehiago gara kanpaina martxan jarri du euskaltegietako matrikulazioa babestuz. Izan ere, udalaren asmoa herritar guztiengana irista da eta Bilbo huri euskaldunagoa bihurtzea. Hala Bilboko euskaltegiak egoera sanitarioaren aurrean moldatu direla azaldu dute eta haien eskaintza segurua ez ezik zabala ere dela jakinarazi du Jon Maguregi Bilbo Zaharra euskaltegiko kideak.
eta gure aldetik animatu nahi ditugu Bilboko hiritar guztiak etor daitezela euskara ikastera. Ordutegi guztia dazkate aukeran, formula desberdinetan, trinkotasun desberdinetan, goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte aukera dago bakoitzak egokien datorkion formulan euskara ikasteko. Eta horretara animatu nahi zaituztegu danok. Eta nazioartetik datozen albiste iritsiko diegu orain, 6 preso palestinarrek ihes egin dute Israelgo segurtasun handiko espetxe batetik. Alerta maila gorenean daude goizaldetik Israelgo segurtasun indarrak. Segurtasun handiko Gilboa espetxetik ihes egin baitute 6 preso palestinarrek, ziegan zulo bat eginda. 6ak bizi osorako espetxe zigorrak betetzen ari ziren eta 22 metro kuadroko eta 3 oheko ziega batean bizi ziren. Zenbait iturriren arabera Jordaniara ihes eginak izan litezke, herrialdeen arteko muga espetxetik gertu baitago. Ostera, talibanek esan dute herrialde osoaren kontrola hartu dutela. Afganistaneko 34 eskualde ditu, eta horietako bakarra zegoen talibanen aurkarien eskuetan orain arte. Hala, astelehen honetan talibanek iragarri dutenez, konkistatzek ez duten Panjshir probintziaren kontrola hartu duten. Edonola ere, Erresistentziako Fronte Nazionalak ukatu egin du talibanek eskualdea kontrolpean hartu izana. Eta Ginean goizetik hasi dira bart, tiroak hiriburuan. Militar talde batek estatu kolpea jo du hainbat erakunde garrantzitsuk egoitza duten Kalum auzoan eta besteak beste Alfa Konde presidentea baitu dute. Horren ostean egin dituzte lehen adierazpenak erakunde publikoak desegiteko agindu dute eta mugak ixteko. Militarrek eta atzerriko enbaxadek etxetik ez irteteko eskatu diete herritarrei, gertatzen ari izena argitu bitartean behintzat. Gineako hedabideen arabera kolpea jo dutenak 2018an sortutako indar berezien taldeko kideak dira, eta haien burua Mamadi Doumbouya da, Frantziako armadako legionario izandakoa. Klik batean saioa estreinatu zen aurreko ostiralean hemen Hamaika Telebistan eta aurrerantzean ostiralero gaueko 9:00 izango duzue saioa ikusteko aukera. Saioaren nondik norakoak azaldu ditu magazinean Zoe Martikorena zuzendariak eta aurkezleak. Entzun dezagun bera, zer den Klik batean saioak dakarrena. Ostean zehar egin dugu kultur elkarrizketa ezberdinari Iruña herrian, egon da ikuste estanda bat kulturarletik Iruñan, eta hortik elkarrizketak egin ditugu eta aterako dira saioan zehar elkarrizketa ezberdinak eta gero izango dugu aukera pixka bat ere efemeride ezberdinak ikusteko, adibidez aurreko asteko ostiraleko saioan egin genuen errepaso bat emakume indigenen egunaren sorrerari eta nazioarteko egun horri. Elkarrizketak egiten genituen bitartean, sorpresa hartu dugula zenbat emakume daude momentu honetan sorkuntzari begira eta plazer bat izan da haiekin elkarrizketa hauek konpartitzea eta emakume hauek ezagutu izatea. Pandemia ez dela kasualitatea izan erdian egotea, nik uste dut jende asko egon ginela etxean denbora asko izan genuen pentsatzeko eta gauza berriak buruari bueltak batzuk emateko eta batean egon zen hori pandemiatik atera eta jende asko elkartu zen kolektibo berriak sortzen, adibidez Laba sortu da, horrelako espazio bat, autogestionatua, Atzamarka sortu zen dela jende batzuk sortu duten arte espazio bat. Azkenean nik uste dut pandemiak eragin duela jendea astea buruan geneuzkan gauzak aurrera ateratzeko gogoekin eta nik uste gainera kolektibotasuna asko handitu egin dela horrelako espazioetan. Bada Klik batean saioaren nondik norako ez dakitu, nik uste ezagun ostiral honetako aurrerapena. Hogeita hamabostutz da Asunen historia, Asun da 35 urte bete berditun emakume bat, eta beldurtuta dago edo, ze bere familian maldizio bat dago, madarikazio bat, eta 30 emakumei bakarrik gertatzen zaiena, eta hori, 35 urte betetzean maldizio hori gertatuko dan beldurrez dago. Nik uste dut Iruñean jendea egon dela eta badagoela. Eta orain ez dakit astroak alineatu diren eta batean atera gara denak harri azpietatik. Baina, ez dakit postekoa da ikustea disiplina oso desberdinetan, jende oso desberdin eta gauza oso desberdinak egiten, eta nik uste dut hori postekoa.
ekidea sortzen da kultur ekimen bezala eta ez hainbeste kultur webgune bezala edo kulturratari bezala, naiz eta webgune formatuan sortu genuen, bere helburua bai delako pixkat ez hor gelditzea eta baliabideak eskaintza edo baliabideak sortzen joatea, nolabait guk esaten dugun arte sozialista horren garapenean eta bai artearen eta kulturaren esparruak ikuspegi sozialista horretatik lantzeko bide horretan lagunduko duten eta garapen horretan lagunduko duten baliabideak eskaintzeko asmoarekin, ez? Kirol arlora helduta euskal taldeek 4 garaipen eskuratu dituzte lehen jardunaldian. Ezin hobetoekin diote denboraldiari lehen mailako euskal taldeek, Euskal Herriko 4 talde daude aurten gorengo mailan eta 4 garaipen banarekin ekin diote denboraldiari. Sailkapeneko lehen postuan 7 talde daude 3 punturekin eta horietako 4 Euskal Herrikoak dira, zantzu bikaina eztabaidarik gabe. Eibarrek 3-2 irabazi dio Seviari, Alavesek 2-1 Betisi, Realak 4-1 Valentziari eta Atletikek 0-2 Madridi. Gauzako horrela, musika gomendio batekin emango diogu bukaera gaurko albistegiari Joseba Irazokiren ikusezina kantuaren bideokliparekin hain zuzen ere. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Miren Basaraz, mikrobiologoa, eguerdion eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion eta eskerrik asko. Badirudi Hego Euskal Herrian